aurten ere heldu dira San Faustoak. Eta Durangoko txosna batzordeak egitarau borobila prestatu digu. Jaiak herritik eta herriarentzat goza ditzagun, denon arteko elkarlanean. Beraz, aurten ere egongo da jai giroa, egongo da elkarlana eta egongo da parranda. Eta honekin batera, egongo da dantzatzeko, abesteko, maitatzeko eta barriketarako aukera. Baina, ze hizkuntzatan egingo ditugu hauek guztiak? Urte askotan, gaztelaniak indar handia eduki du gure herrian, baina egoera horri buelta ematera gatoz. Lau durangarretik hiruk ulertzen dugu euskara, eta euskaraz bizitzeko aukerak biderkatu behar ditugu. Hiztunok aurrera pausu bat eman behar dugu. 11 egunez gure hizkuntza ohiturak aldatuko ditugu. Azaroaren 23tik abenduaren 3ra bitartean 11 egunez euskaraz biziko gara. Euskaraldia deitzen den ekimen erraldoian. Bertan bi parte hartzaile mota egongo gara. Ahobiziak eta belarri prestak. Ahobiziak euskaraz berbetan dakigunok izango gara. 11 egunez lehen berba gutxienez euskaraz egingo dugu diogu mundu guztiari. Eta ulertzen dutenei euskaraz egingo diegu. Eurek euskaraz zein erderaz erantzun. Belarri presta, euskaraz ulertzen dugunok izango gara. Agian, erdaraz erantzungo dizuegu, baina zuek guri euskaraz egitea gura dugu. Batzuk zein bestek, ahobizi eta belarri prestxapak eramango ditugu soinean 11 egun horietan. Ariketa honen bitartez, euskaraz egiteko testu inguru eta egoera berriak sortu gura ditugu. Durangon, euskara ulertzen duen jendea pentsatzen duguna baino gehiago delako. Eta denon artean, hizkuntza ohiturak aldatzeko aukera aparta daukagulako. Dagoeneko, 400 durangar baino gehiagok eman dugu izena euskaraldian. Ahobizi zein belarri prest. Tartean, gure 11koa osatzen duten durangar, ahobizi eta belarri prestek. Igo daitezela oholtzara, Gontzal Merino. Gorka Pagonabarraga. Mirari Zugazartaza. Pablo Bragado. Rosa Muñoz. Ziortza Irazabal. Arrate Erdoiza. Irene Peña. Maite Agirre, Jone Aizpurua eta Santi Perez. Guk eman dugu izena, baina zuek denok gurekin batera euskaraldian parte har dezazuen nahi dugu. Ariketa kolektibo hau ahalik eta jendetsuena izan dadin. Izena emateko bi aukera izango dituzue. Euskaraldiaren web orrian edo Artekalen zabalduko dugun lokal berrian. Lokal hau, datorren asteazkenean, eguaztenean, arratzaldeko 7etan inauguratu dugu. Eta zuek denok, noski, gonbidatuta zaudete bertara. Hartu dezagun ba denok parte euskaraldian. Durango euskaldunago baten bidean eman dezagun pausoa. Dakienak eginez eta ulertzen duenak entzunez. Bai Durangon, bai Euskal Herri osoan, ahalik eta euskarazko hartu eman gehien eduki ditzagun. Eta jaietan ere, naiz eta euskaraldia oraindik hasi ez, saia gaitezen jaiak euskaraz gozatzen, euskaraz dantzatzen, euskaraz abesten, euskaraz maitatzen eta euskaraz bizitzen. Eta dantzatzeari buruz gabiltzala, jaiei hasiera emateko aurtengo San Faustoak aztoratuko dituen kanta aurkezten dizuegu. Durangoko euskaraldiko kanta. Beste barik Unai Iturriagak idatzi eta Gora Etorri taldeak musikatu duen abesti honekin uzten zaituztegu. Anima zaitezte, eman euskaraldian izena eta ondo pasa jaietan. Gora San Fausto jaia!